garbi ikusten da eguna joan eta egunak etorri zein den EAJ-aren eredua. Por cierto, PP-ren eredu berdina. Troikaren esku ejekutatzailea hemengo instituzioetan. Gero eta ageriagoan geratzen ari da. Negozioaren eredua dela beraiena eta ongizate estatua deseustatzen ari direla. Deseustatzen ari dira ongizate estatuaren zutabeak diren, hezkuntza eta osasuna. Fala do emigrante edo maldito. Soy o resollas nos lares das xentes populares. Ti tes que resurdir puro, poderoso, enteiro, para erguer noso futuro de pobo absoluto e verdadeiro. Viva Galicia, Ceibe! PP eta PSOE-ren arteko aliantza baten inguruan, presidente Espainiar ohi batek, egineko adierazpenek hautsak arrotu dituzte Ebrotik haratago. Baina egia esan, harritzeko ere bada, bien arteko aliantza batek inor asaldatzea. Zergatik, eskutik joan direlako azken 35 urteotan. Bien artean ekidin zuten frankismoarekiko haustura demokratikoa. Bien artean, merkatuek aginduta, aldatu zuten ordura arte ukiezina zen konstituzioa. Eta bien artean saiatzen dira estatu ustel horri eusten. Herrien kartzela baino ez den estatu ustel horri eusten. Porrot egin duen eredu bat zutik mantentzen saiatzen dira PP eta PSOE. Eta ezin dugu ezer espero euren aldetik. Ezin dugu demokrazia espero haustura demokratikoa eritatzen dutenen aldetik. Hautsi ditzagun beraz kateak estatuarekin. Hori da gaur hemen eskatzen dizuedana. Euskal demokraziari bidea irekiko dion bozka bat.